uste dugu Euskal Autonomia Erkidegoa PNV-ren eskutik, PNV-ren agindupean, langabeziaren suntsiketan buru izaten ari dela, eta esan bezala reakzioa eta berpiztea ez da etorriko egun batean bai eta bestean ere bai planak aurkezte hutsarekin. Euskal Herria Bilduk atzo bertan, zentzu honetan, 150 neurri zehatz, konkretu, aurkeztu zituen, eta batipat etxe honetan, ostiral honetan egongo den batzorde monografikoari begira, iragarri nahi dugu, beste hainbeste erresoluzio aurkeztuko ditugula, baina batez ere aldarrikatuko dugula gaur egun desagertua dagoen lanbide bezalako tresna publiko ezinbestekoa enpleguaren generazio eta berpizterako.